atomo elektroia anitzetan daukagun Hamilton darra, aipatu dugun bezala, hause dugu, hori ezin dugu zehaztasun ebatzi eta eremu zentralen hurbilketan egiten duguna da honekin ordezkatzen dugu, non elektroiak nolabait kuasi independenteki tratatu alditzak egun, baina karo, horretarako elektroi bakoitzak du jasatzen duen energia potentzial efektiboa hause dugu eta hori ez dakigu zein den. Beraz, hementxe daukagun erronka da hori nolabait horren hurbilketa bat izatea. Eta hementxe garatuko dugu halako metodotxo bat, Hartreeren metodoa deitzen dana. Bueno, hitz egingo duzu pixka bat aurrerago Hartree fisikari buruz. Eta metodo horretan garatu egin dezakegu era batean honen hurbilketa bat. Metodo hauxe, metodo variazionala dugu. Beraz, metodo variazionala izan da, gure lehenengo helburua izango da ateratzea uhin funtzio osoaren hurbilketa bat, edo behintzat aukera interesante bat izan daitekena. Karo, hementxe uhin funtzio osoak, elektroiak dituen elektroi guztiek daukaten aldagai guztiak sartzen dira, horrek zailtasuna bat ematen du, eta honen arabera hementxe elektroi kuasi independenten hurbilketa bezala, baina ez da arrazonagarria da kontsidatzea uhin funtzio osoa izango dela elektroi bakoitzen uhin funtzioen biderkadura bezala jar dezakegula. Beraz, psi bat, I R2, eta suposa dezagun n elektroi ditugula, psi n Rn. Non hementxe agertzen den I bat horrekin, edo I n horrekin, adierazten nahi dugu uhin funtzio horrek duen zenbaki kuantiko guztiak. Adibidez, gure hurbilketa honetan daukagun energia potentziala zentrala bada, gauza bat. Zergatik horren interesantea da hurbilketa honetan zentrala izatea. Dakizuenez, zentrala bada, aukeratu ditzakegu Hamilton darra L-karratu eta LZ-aren aldibereko autofuntzioak, eta horrek pilo bat errazten du. Eta orduan zenbaki kuantiko osoak izango dira, Hamilton darrekin lotutako zenbaki kuantikoak, n bat hori izango litzatekena, L-karratuarekin lotutakoa, LZ-arekin lotutakoa, eta espinarekin lotutako zenbaki kuantikoak. Beste gauza bat, hementxe daukagun uhin funtzioa, elektroiak ditugunez, fermiak direnez uhin funtzio osoa antisimetriko izan beharko litzateke, hau ez da antisimetrikoa, hori da Hartreen metodoak duen gako bat. Gero badaude beste garapen batzuk, Hartreen Foke metodoa ditzen dena, eta horretaz hitz egingo dugu. Baina kontuan hartu behar dugu Hartreen metodoan uhin funtzioa ez da antisimetrikoa. Hori nolabait sartzen duela antisimetrikoaren eragina, ze Pauliren eskatzen duela Pauliren esklusio printzipioa betetzea. Eta horrek esan edu, hementxe agertzen diren zenbaki elektroien zenbaki kuantiko guztiak, derrigorrez diferenteak izan behar direla. Horra nolabait, elektroien energia maila kalkulatzen baditugu, orduan hasiko gara energia maila horiek betetzen, eta elektroiak, zenbaki kuantikoak, elektroien zenbaki kuantikoak diferenteak izan da. Baina zeintzuk dira hementxe agertzen diren uhin funtzio horiek? Ez dakigu zeintzuk diren. Izatez goratzen baduzue, metodo variazionalan beti uhin funtzioak dauka parametro bat. Eta parametro horrekiko energiaren adierazpena minimizatu egingo dugu. Kasu honetan, parametroak uhin funtzio haiek izango dira. Beraz, hori pixka bat bitxia dugu, baina ikusiko duzue nola egitengo dugun. Eta beraz, energia minimizatzerakoan, uhin funtzio horiek bete behar duten ekuazio bat lortuko dugu. Hori izango da, eta da Hartreen metodoan helburua. Uhin funtzioen proposamen bat izan da, ze azken finean hementxe daukagun hau, nahiz eta uhin funtzio hauek ez ezagunak izan, hau bera ere hurbilketa bat da, ze elektroien biderkadura elektroien uhin funtzioen biderkadura bezala adierazten dalako, elektroiak independentea bezala izango balira. Orduan, hurrengo urratsa izango da, uhin funtzioa hau izan da, kalkulatzea zein den Hamilton darren uhin funtzioa hau izan da,
zein den Hamilton-darren batez bestekoa. Uin funtzio horri dagokion Hamilton-darraren batez bestekoa. Eta hementxe Hamilton-darraren adierazpena, Hamilton-darra osoa, zehatza hartu behar dugu, bai? Bueno, orduan, era horretan egin da, hementxe uin funtzio oso hau, elektroi bakoitzen uin funtzioen menpean geratzen zaigu, beraz, energia uin funtzioen menpean geratuko zaigu. Aterako dugun energiaren adierazpena uin funtzioen menpean geratuko zaigu. Eta zein da adierazpena ere, kalkulatuko dugu, jarriko dugu horren adierazpena. Interesantea da hauek ere zuek kalkulatzea eta egitea, zuen kabuz hori lehen ea lortzen duzuen hementxe daukagun adierazpen hori. Psi konplexu konjukatua R', hemen agertzen da minus, H barra karratu zati bi M, Laplaziarra, minus, bat zati lau pi epsilon azpi 0, Z karratu, R', psi I R'. Gehi, E karratu, zati lau pi epsilon azpi 0, batukaria, itxikiago integrala R', kasu honetan bi aldagaiak, barneko aldagaiak R', eta R bigarrena ditugu. J konplexu konjugatua, R bigarrena, basati R' minus R bigarrena, eta I R bigarrena. Bueno, interesantea da, ikustea nola, psi I hementxe konplexu konjugatua R'-arekin doala eta hemen R bigarrenarekin doala. Eta gauza bera J-arekin, gurutzatuak agertzen direla. Orduan, lehen esaten dizuen bezala, energiaren adierazpena uin funtzioen menpean dugu. Beraz, hori dela eta hementxe agertzen den energia bera, honi deitzen diogu energiaren funtzionala. Honi energiaren funtzionala deitzen diogu. Zergatik? Energiaren adierazpena uin funtzioen funtzioan dugulako. Bai? Ordan hemen ez da parametroak agertzen. Hemen agertzen direna da, uin funtzioiek dira parametroak. Eta horrekiko minimizatu egin beharko ditugu. Beraz, deribatua pixkat bitxiak izango dira, deribatu funtzionalak, ditzen diren deribatu funtzionalak izango ditugu. Bueno, baina deribatu baino lehen gauza bat ere kontutan hartu behar dugu. Hemen agertzen den uin funtzioiek erlazio bat bete behar dute. Uin funtzioiek normalizaturik egon behar dira. Beraz, hortaz gain, hori da deribatzerakoan eta hau minimizatzerako orduan, uin funtzioekiko minimizatzerako orduan, hau betetzea eskatu behar diegu. Eta hori nola egiten dugu? Badago estrategia bat horretarako. Horretarako erabiltzen diren estrategia da Lagrangeren biderkatzaileak erabiltzen dira. Biderkatzaileak. Bueno, zer dira Lagrangeren biderkatzaileak? Interesantea da, ez baduzue beste aurretik, ez baduzu horrelako metoda hause ikusi, ondo legoke pixka bat aurre ikustea hontaz. Bueno, hemen egiten dena da, ondorengoa da. Beste funtzio bat garatzen da, funtzio hori egongo da hementxe goian daukagun uin funtzioekiko dugu eta hortaz gain beste Lagrangeren biderkatzaileen funtzioa. Lagrangeren biderkatzaileak dira konstanteak. Eta zein da funtzio hori? Bueno, funtzio hori ondorengoa da. Alde batetik hementxe garatu dugun energiaren adierazpen osoa eta hortaz gain gero hementxe sartzen dira energia edo Lagrangeren biderkatzaileekin lotutako beste ekarpen bat. J-arekiko batukaria, Lagrangeren biderkatzaileak dira determinatu beharreko konstante batzuk, ez dakigu zenbat diren, bider, psi J, beren biderkadura eskalarra minus bat. Hau dugu. Beraz, oraintxe Lagrangeren biderkatzaileekin egingo duguna izango da, minimizatu egingo duguna izango da, ez E baizik eta F funtzioa. Eta minimizatu egin behar dugu bai psirekiko eta EI horrekiko. Adibidez,
Lagrangeen biderkatzaileak minimizatzen badugu ei horrekiko, F hori minimizatzen badugu eirekiko, beraz, egiten badugu irekiko, eta hau 0 egiten badugu, ei horrekiko deribatua egiten badugu, ateratzen dana da psi i minus bat. Beraz, ei horrekiko minimizatzerakoan ateratzen zaiguna da uin funtzioek bete behar duten baldintza. Beraz, funtzio hause garatzerakoan, ateratzerakoan, eta Lagrangeren biderkatzaileak sartzerakoan, hauekiko minimizatzerako orduan, bai, ziurtatzen dugu uin funtzioek bete behar duten baldintza betetzen dutela. Hori bai, horretarako, beste funtzio bat asmatu behar izan dugu, non beste konstante gehiago sartu behar izan dugun. Bueno, orduan, hau da, Lagrangeren biderkatzaileekiko minimizatzerako orduan ateratzen dugun emaitza. Baina oraindik geratzen zaigu bestea. Oraindik egin behar duguna da, orain minimizatu, atera dugun uin funtzioekiko. Baina, hau, parametroak ez direnez, baizik eta funtzioak direnez, minimizatzen deribatu funtzionalak izan behar dira. Orduan, egin behar dugu F-ren, psirekiko deribatu funtzionala, eta deribatu funtzionala duen ikurra hause dugu. Eta hau da, 0 egin behar duguna, hori minimizatzerakoan, bete behar dana. Eta hemetik aterako dugu, zein den uin funtzio hauek beteko duten erlazioa. Hala eta guztiz ere, uin funtzio hauekiko minimizatzerakoan, egin dezakegu hauekiko, edo bere konplexu konjukatuaekiko. Kasu honetan, normalean egiten da bere konplexu konjukatuarekiko. Gauza bat, uin funtzioak bere konplexu konjukatuak ez dira berdinak, ez dira ez da baliokideak ere. Hau da, esate baterako, eber ikax eta eber minus ikax ez dira baliokideak, ez da, hauei dagozkien momentuak, bata bestearen aurkakoak ditugu, beraz, ez dira bat ere baliokideak. Orduan, hori deribatu funtzionala egiterako orduan kontutan hartu behar dugu. Bueno, orduan, nola egiten dugu deribatu funtzionala? Beraz, horretarako, egin beharko dugu lehenengo da, eren deribatu funtzionala eta gero hementxako hau guztionen deribatu funtzionala. Beraz, horretarako, joan gaitezken pixka bat gorago eren adierazpena berreskuratzeko. Orduan, egin beharko dugu, beraz, hementxako hau guztionen deribatu, psi-iren deribatu funtzionala. Psi-iren konplexu konjukatuaren deribatu funtzionala. Beraz, guztionen psi-iren konplexu konjukatua, guztionen, beraz, energiaren, psi-iren konplexu konjukatuaren, psi-erren ebalatuta. Beraz, guztionen deribatu funtzionala egiterakoan, psi-iren konplexu konjukatua bakarrik hemen agertzen da. Eta hori dugu R' dago balatuta. Beraz, guztia honen egiterakoan, ez zaigu honen deribatua egiterakoan bat aterako, baizik eta honen deribatu funtzionala egiterakoan, hau R-en ebalauta dagoenez eta hause R' ebalauta dagoenez, guztionen deribatu psi-i-r-rekiko deribatu funtzionala egiterakoan, geratzen zaiguna da ondorengoa da. Hau kendu eta geratzen zaiguna da R minus R'-aren diraken delta. Hau da geratzen zaiguna. Izatez da, irudimintxeko diraken delta. Bueno, eta orain egin behar duguna da, integrala, diraken delta bat daukagu, R'-arekiko integrala egin behar dugu. Beraz, deribatu funtzionala egiterakoan, batukaria ez da agertzen, ze bakarrik i horrekiko dagokion ekarpena bakarrik geratzen zaigu, beraz, hau geratuko litzaiguk. Eta orain egin behar dugu, integrala. Eta integrala egiterakoan, geratzen zaiguna da, integralen barruan dagoen guztia, baina R'-en ordez, integralen barruan dagoen guztia hau dugu, baina R'-en ordez, R-en ebalatuta, beraz, kendu R', eta hori da geratuko litzaiguken
ekarpena psi konplexu konjugatuaren deribatu funtzionala egiterakoan. Eta gauza bera honekin, lehenengo honekiko egin behar dugu, hortik diraken delta bat izango dugu, integrala egin R primarekiko, gero beste ekarpen bat izango dugu, beste honekiko izango dugu, diraken delta bat R minus R bigarrena geratuko litzaiguken, R bigarrenaren integrala egin beharko dugu. Bueno, interesantea da, hause nola egiten den pixka bat aurre ikusita, saiatzea zein den geratuko litzaizuken, ea lortzen duzuen hementxe jarriko dizuedan adierazpena. Bueno, orduan, F-ren deribatu funtzionala egiterakoan eta zerora berdintzerakoan, ateratzen den adierazpena ondorengoa dugu. Da, minus h barra karratu zati bi m plaziara minus bat zati lau pi epsilon azpi 0. Justu hause da, lehenengo ekarpena da energian zegoen lehenengo ekarpenaren deribatu funtzionala egiterakoan. Psi i r. Gero, bigarren hause, hau pizka bat zailagoa da, batukaria agertzen da j i, hementxe bi ekarpen agertzen dira, baina bi ekarpen horiek lotu egin daitezke. Psi j r prima, konplexu konjugatua, r minus r prima, psi r, berdin, Lagrangeren biderkatzailea, ze Lagrangeren biderkatzaileen ekarpenekin lotutako deribatu funtzionala egin behar dalako, psi r. Hau da geratzen den ekuazioa. Bueno, ikusten duzuenez, itxuraz, bada Hamilton-Darren autofuntzio eta autobalioi dagozkien ekuazioa. Hau da, uin funtzio horiek eta Lagrangeren biderkatzeek bete behar duten ekuazioa. Beraz, ekuazioa hause da garatu behar duguna, bai uin funtzioak eta Lagrangeren biderkatzaileak ateratzeko. Batez ere guri interesekuna dira uin funtzio horiek ateratzeko, bai? Hau da garatu behar dugun ekuazioa. Eta ikusten badugu, honek, lehen esan dugun bezala, honek badauka antza behintzat, Hamilton-Darren autofuntzioa garatzeko daukagun ekuazioen antza badauka. Energia zinetikoa hemen, hau da nukleoekin dugun energia potentziala, eta hau, interpretatu indezakegu, guzti hause interpretatu indezakegu, I elektroiak beste J elektroi guztiekin duen elkarrekintzaren ekarpena, elkarrekintzarekin lotutako energia potentziala. Eta honi deitu dezakegu, beraz, I elektroiek jasatzen duen beste elektroiekin lotutako energia potentzial efektiboa. Bider R. Hori horrela interpretatu indezakegu. Beraz, U hori deitzen genuena, izango litzateke hau, ekarpen hause, gehi nukleorekin duen ekarpena. Beraz, bi ekarpen hauen batura, hau gehi hementxaukoan guzti hori da UI deitzen genuena. Beraz, gertatzen da? Hau bada zentrala. Hau ez da zentrala. Beraz, hemen ere hurbilketa bat egin beharko dugu, hau beste UI zentral batekin hurbildu nahi badugu, bai? Nola egiten dugu hori? Hori alde batetik. Eta gero bestatetik, hementxe daukagun ekuazioak ere, baditugu, baina nola ebatzi egin dezakegu? Ze, hori daukaten itxura benetan beldurgarria da. Ze, karo, uin funtzio horren adierazpen ateratzeko nolabait behar dugu beste elektroi guztien uin funtzioak eta hori nola ebatzi egin dezakegu. Bueno, hori hurrengoan da aztertuko duguna. Baina, interesantea da, azpimarratzea, lortu ditugun ekuazio hauei uin funtzioek betetzen duten
ekuazioi, Hartree den ekuazioak deitzen direla. Gero, beste gauza bat da, ea nola garatzen dugun hori, eta nola egin dezakegun hemen, eremu zentralaren hurbilketa. Ze hau, hau zentrala ez dalako.